Pariseko bizpairu gela alimaletan ba, joan ziren Algeriakak metatzen, eta han pasa zituzten egunak, eta testigantzak ikusita ba, biziki bortitz, tirokatuak, desagertuak ere, janai batzu ez dira sekulan behitza gertuko, familia batzuk ez dituzte behitz ikusiaien hurbilekoak, olako errepresio ikaragarri bat, eta hori, beraz modu baketsuan atera ziren, gu bagira, gu kaleak hartuko ditugu, independentzia aldarrikatuko dugu, ba hori ez zen posible izan.